Gaurko musika zuzenean telebista saioan, erritmo dantzagarriak izango dira nagusi. Frikun musika taldearekin egin dugu hitzordua Hendaian, 2016 urtetik, Afrobeat erritmoetan dabilen taldearekin. Gaurko saioan, Frikun taldea eta Ezerezko herria diskoa. Duna dantzaria, udariarina, area sezoroten dute bizitzaren aria, urdinik ez dago, azaletan gehiago, bakarik ekaitzako denikatzak ditu baztertuko. Area jorien, alaba semeak, betiko dezaten, Ezerezko herria. Area jorien, alaba semeak, betiko dezaten, Ezerezko herria. Frikun taldearen hastapenak 2016 urtean kokatzen dira. Hasieran bertsioak izan ziren nagusi, eta taldekide berriakin batera iritsi ziren kantu propioak. Frikun taldea sortu da 2016an, beste ekipa batekin, hasieran ginen 5, 6 gero kantariekin, 7, 8, eta estilua gehiago karibetako soinua ematen zuen. Eta guai duela 2 urte ekipa berriarekin gira eta grabatu dugu azken diskoa eta atera da guai duela hilabete bat. Orain diska berrian gehiago gure komposizioak dira, gure kantuak eta lehen ziren bertsioak. Eta horregatik doinuak dira gehiago rock aldean itzultzen dira. Musikalki Afrobeat bezala definitzen du bere burua Frikun taldeak, eta 3 zutabe nagusi aipatzen dituzte. Afrikar giroak, basamortuko blusa eta karibeko doinuak. Gu lauak entzuten ditugu olako musika, motak, eta gero denetarik entzuten dugu. Gure komposizioak influentziak dituzte musika horiekin, afrikar musikarekin, eta azken diska berri hortan basamortuko rock bluesarekin bai. Ezerezko herria. Taldeko kideak abentura ezberdinetan ibilitakoak dira. Xabi Leon esaterako, Skunk, Rod System edo Spartix bezalako taldetan ibilitakoa da. Beti ere, erritmo beroa sustrai. Txiki-txikitatik entzuten dut musika afrikarra eta mendebaldeko musika afrikar musikekin astua ere, world music deitzen zen, Peter Gabrielekin, Paul Simon eta jende horikoa. Eta saiatu nintzen egin Frikun barrean. Nintzen jotzen badola 20 urte profesionalki, Skunk eta Rod System taldetan nintzen, gero Spartixekin ere, eta orain Frikunekin. Plazer handi bat da, niretzat musika hau jotzea. Frikun taldearen kantuetan garrantzia handia du base erritmikoak. Baxuaren presentzia handia da eta bateria jolasek indar asko ematen diete kantuei. Metal giroetatik datorren arren, Jon Erbiti bateria joleak lan handia egin du bateria eta perkusio lanetan. Afrikako musikan, afrobeatetan, normalki baduzu musikari pila bat eta perkusio asko. Nik entzaiatu naiz eta Frikun taldearen zat, pixkat horrelako erritmoak bateriari eman. Eta Xabirekin landu ditugu ere sample batzuk eta erakusteko ere kolorea nondik etortzen den, naiz eta
gure ere harima eman gura. Nik ez dut inoiz esanen Afrikar bat bezala eginen dudala perkusioak eta Afrikako perkusioak bainen da. Justu nola guk hartzen dugu hori, nola sentitzen dugu eta nola nahasten dugu gure musikarekin, en fait. Kizu da dantzatzeko musika bat, en fait, eta hori ez baldin badugu atxikitzen erritmo bat edo ez da izanen kantu guzietan, noski, baina egia da ez da transeko musika bat, baina da justu zinez dantzatzeko, sentitzen duzu zerbait eta mugitzen ari zira pixka bat, eta hori nahasten zehatzen gira, atxikitzen dut bateriako bomboa, baina naiz, eta perkusio batzuk ere jotzen ditut, soinuak ateratzeko eta erakusteko parte batzuk desberdinak dira, hor badugu atxikitzen dugu ere guretzat afterbeat bat edo horrelako zerbait, argi da guretzat naiz eta soinu desberdin batzuk ateratzen direla. Zaindu zuen kontxeiru, zuen aholku benoa gagia, ez dakitzen nahi dudan, baina ongi da. Taldearen beste indargune bat gitarretan dago. Xanti Legartok landu ditu melodiak, eta riff jolastiak dira nagusi. Espero dut. Hori zen intentsua. Gauza da ere, gitarista bakarra niz taldean eta albuma egiteko pentsatzen ginuen untsa izanen zela beste gitarra parte batzuk emaitea. Kantu batzuetan, adibidez SLSko herria kantuan, dira bi gitarra ezberdinak. Kantu hori Xabik sortu du, asmatu du, eta asmatu ditu bi gitarrak. Eta horregatik ere guai esena genian egiten du gitarran ere kantu hori, nahi ginuen ni gitarista bakarra, ekarri gitarrak desberdinak badira ere akustiko gitarrak eta haini soinuekin egin ditut, grabatu ditut ene parteak, ampliarekin eta DI sistemarekin emaiteko beste ampli soinu batzu, usu albuman gitarrak pistak doblak dira eta badira bi ampli desberdinak bi gitarra bakoitzetan, ukaiteko soinu lodi bat. Piskat ni maite dut hori, estilo horiek, teknika hori, ene baitan da piskat. Tekaturaren naiz, baina gitarra asko maitatzen dut. Asko maitatzen dut ere, eta oso tresna espresiboa eta intuitiboa. Eta ampli desberdinekin, gitarra desberdinekin, gitarren arregloak ere landu ditugu, soinu dezente bat ukaiteko. Gitarra jotzaile bakarra dago taldean, eta bideo horretan teklatuen garrantzia handia da kantuen konposaketan. Gitarra teklatu jolas ugari daude, kantuei kolore polita emanez. Badut teklatu modernua da, baina soinu tradizionalak egiteko hirurogeita hamargarren markadaren soinuak, piano akustikoak, piano elektrikoak, bai organoa ere. Hori Afrobeat eta funkaren mundua jotzeko, eta ertze teklatua da sintetizadore bat, modernoagoa. Hirurogeita hamargarren hamarkada soinuak eta oraingo soinuak nahasteko.
Iñako Perret da taldeko ahots nagusia eta baxu-jolea. Bera da taldeko arima, taldearen hastapenetatik mantentzen den taldekide bakarra. Eta Frikun taldearen kapitaina. Bai, basea ematen dugu Jonekin. Eta entzatzen dugu ere bai gure sorkuntzetan ez pizua izateko, zenta badira gauza asko aireak direla. Baina presentzia behar da, zenta laukote bat gira. Duela 2 urte, ari nintzen pentsatzen nola proposatu hauts presentziarekin eta lan egin dugu ukaitea hori. Eta ene hautsarekin ere bai gehiago lan egin dut, eta doinuekin pentsatu. Bai lotzen da gure musika motarekin, zen da transean sartzen gira. Transean sartzeko da modu hori, hauts modu hori bai. Nik ez dakit, saiatzen naiz ena lotzea eta kompaktu bat hori gaiteko. Askotan aipatu izan dugu Euskal Herriko musika eszena anitza eta koloretsua dela. Askotariko doinuak entzun daitezke gurean, eta musika era batzuetan bada nolabaiteko eszena bat. Frikun bezalako talde asko ordea ez dago, naiz eta antzeko koordenaetan diren bandak badiren gurean. Egia ezan badakigu ez dela eszenarik olako musikarentzat. Baina bai errege eta eska musika artean ezartzen alda eta gero bai pesta musika da orduan badaleku kontzertuetan eta bai. Badira diende direla pixkat argituak olako musika entzutea, zenta ez da sobera entzuten, gero rock formatuan gira, ez da zeit berria. Eta bai, diendeak dantzan dira, bai, gero, gure musikarekin bai. Gero Euskal Herrian ezagutzen dugu Makuluken, taldea dela afrobeat purua. Makuluken taldea aparte, ez dugu lako musika entzuten Euskal Herrian, uste dut. Zen King Mafundi garaian. Bai. Eta Afrika kantaria, lehenik da zuzenean partekatu gure sorkuntzak, hori da gure lehen helburua, partekatzeko gure musika. Jende gautsiak haien egalak dituzte galdu haien ametskuziak jokoz kanpo sentitzen dira denboraren esklabo. Ezerezko herria diskoko kantuak pandemia garaian sortu eta grabatzen dira. Etxean egindako kantu zatiak batu, entsegu lokaleko lanean borobildu eta grabaketa Mugerreko Atxurri estudioan egiten da nagusiki. Bai, lehen baziren kantuak jada sorkuntzan ez ziren bukatu eta baziren arrankak egiteko eta azkenean pandemia garaian zaila zen guretako, baina zen momentu bat ere bai sorkuntzak finkatzeko eta hori guretako Frikun taldearako importantea zen bai. Gehienez grabatu dugu Mugeren, dela Aturri estudioetan, eta grabatu ditugu basua, bateria eta gitarra, eta gero beste parte bat etxetik egin dugu, Xabiren etxetik. Eta gero Xabik egin dugu soinuna asketa, eta masterizazioa bidali dugu enpresa batei. Diskoaren sonidoa oso naturala da, oso gutxi zuzendua, ez da autotunik, ez da ezer.
Da bai, nire lehen nasketa profesionala zen eta oso kontent gira, Ibazu. Ez dugu nahi erabaten ditu bazean ez dugu haien zorionan nahi. Zeino lan edirrean bilduta dator Frikun taldearen disko berria. Kartuizko kaxa serigrafiatuan bildu dituzte markantuak, eskuz egindako artelan ederrean. Bai, importantea da guretzat olako objektu bat ateratzea, polita eta nahi genuen ere bai, nik aipatzen ditut ene letretan ere bai, industriari buruz eta olako gaiak ematen ditut eta nahi genuen praktikoki ere bai eman gure eskua. Eta orduan atera dugu azala, diska azala, Zuzulu tailerekin, Baionako tailera bat da, dira grafistak. Eta da kartoinezko azala, bi tintekin eta eskuzeina, eta biziki pozik gira olako maneran egitea. Horeka bat txekatzen akatxau tapatzen Jauzi, eguneroko gogaitasunaren legean Jauzi, abisatu zintugun denbora ezela galkoa Jauzi, ez ginen agitu erori zirenean Abisuak emanaren burutik joaiten zira Horreka galtzen duzunean Abisuak emanaren Dena kasartua da Abisuak emanaren Uda honetan jai giroan aritzeko prest da Frikun banda. Beraien erritmo beroekin Euskal Herria dantzan jartzea dute helburu. Guk ekartzen dugu giroa, lasai, guk eginen dugu. Zena gaituzue eta ikusiko duzue, horra izanen da. Gero, jendeak badin badakite diadanik besta egiteko, dantzatzeko nahia badutera, edozein lekutan izaten alda. Guk giro bat entxeatzen gira ezartzeko eta gurekin jendeak hartu. Orduan bai, izaten alda ez gira bortzaz esan behar gu behar dugu belarra, ondartza, mendiak ikusi horrelako gauzak, ez, berdin du izan. Edozein lekuan izaten alda. Gehienez iparraldean eta hegoaldean, pixkat Katalunian eta Frantzian, baina ipar Frantzian, Marseille aldean eta aritu ginen bai. Baina gehienez iparraldean. Eta izan dugu esperientzia bat ere bai diska orkezpenean, egin dugu hori kontzertu hori Angelun, Barroja aretoan. Eta han baziren jende, konten ginen, betea zer. Eta da kontzertu xala bat, egiazko kontzertu xala bat, da giro goxoa, eta kizu, xala tipi bat. Eta izan dira Euskaldunak eta ez Euskaldunak eta interesgarria zen ikustea hori, nahasketa hori. Interesgarria zen eta orduan jotzen alditu leku desberdinetan eta deskubritzeko musika bada ere bai. Ez musika egiteko, pesta egiteko bakarrik ez da. Entzuteko.